Buktegiko podcastak. Nire literatik. Munduko idazlei buruzko hitzak eta iritziak. Direnak eta ez direnak. Iradokizunak eta iruzkinak. Zuentzat, nahi eran, Buktegi. Philip Roth. Dudi gabe, idazle ahondienetako bat. Eta ez bakarrik idazteagatik, eta hortan asko idazteagatik, eta hildo hortatik sari asko ere eskuratzeagatik. Hori bezain importantea izan da, bera izan dela bakarrenetariko bat, orain arte behintzat, bertan bera utzi dula bere ofizioa modu publiko batean. Hain zuzen, 2012an Príncipe de Asturias izeneko saria eman ziotela Espainia aldean, hartzerakoan hoiz esan zuen. Hortik aurrera etzula gehiago idatziko. Esan eta egin. Gure artean, orain dela gutxi, Bernardo Atxagak ere esan zuen nobelak ezitula idatziko hemendik aurrera. Baina egia esan, Philip Roth edo bere alterego zen Nathan Zuckerman horrek esan bezala, ez dugu aurrekaririk izan lehenik. Bera izan da ahondienetako bat idazten eta ahondienetako bat agur esaten. Philip Rothek idazteari utzi zion Nemesis idatzi ondoren. Nemesis euskeraz daukago, bainat Sarasolak itzulizun. Metok kaleratuzun 2011an. Aurretik badaukagu beste novela bat, Suminez izenekoa, Nagore Tolosak, Metok argitaretzerako ere itzulita, 2008an. Suminez novela horretan mutil zintzoa den Markus, protagonista eta narratzailea dena, ba kontatzen digu egin behar zuen guztia, eta egin behar zuen guztia zan beldurrari aurre egitea, Koreako frontean ez amaitzeko ikasketak egin, eta ikasketak egiterakoan ere beldurrez bukatuko etzulako, eta beti giro ilun horretan beldurren artean bizi behartua, ez? Aipua da novela honetan izua krudeltasunaren gurasoa dela, eta horregatik ez da harritzen krudeltasuna eta erlijioa mendeetan zehar eskuz-esku joan izana. Hor dugu beraz Rozen eleberriko honen erreferentzia nagusia, baina ez bakarrekan onena, bere novela gehienetan daukagu izua, baina funtzean erlijioari kritika. Izan ere, beste novela euskaraz irakurtzerik daukagun beste novelan, Nemesis delako hartan, Beñat Sarasolak itzulita, etengabe daukagu beldurraren aipua. Oinarri-oinarrian daukagu erreferentzi bat, 1944an Nueva Yorkoen ingurun suertatutako izurrite baten erdian jendiak zer nolako haien arteko beldurrak, suminak, ezin ikusiak, eta abar nola juten diren zabaltzen.
nork ekarri ote du polio, melitis, delako eritasun hori gure artera. Principios italiarrak ote ziren, juduen ikuspuntutik idatzita dago hau ere. Baina funtzean daukaguna da gizakia zein puntutaraino zaurgarria den. Eta hala ere, persona guztiak elkartasunean eta zoritzar berberean ibilita, mota eta sentimentu oso ezberdinak dauzkagula bizi ahal izateko. Bizitza horretan, gaizkia antze dago, beti zai. Eta hori da, Philip Rothek azaldu nahi ziguna. Euskeraz oso ongi irakurtzen da, nahiz eta Beñat Sarasolak egindako itzulpenari Carlos del Olmok izien euskali itzultzaileen eta interpretarien elkartean argitaratutako iruzkin batean kritika txiki bat jartzen dio, nolabait beste orrazkera bat beharko otezun idazkera. Egia esan da, Nemesis ondo irakurtzen da eta baita ere suminez. Biak euskeraz, bietan Philip Roth haundienetako bat. Philip Rothek arrakasta lortu zuen bere garaiko belaunaldi bereko beste handi batzuen inguruan, Norman Mailer, John Updike, Saul Bellow, baina lortu zuen ez bakarrikan hitz egitea juduen ikuspuntutik ohikoak gure gizartean ohikoak izaten diren mito eta erreferentzi filosofiko eta erlijioso guztien kritikan, baizik eta lortu zula baita ere sexualitatea inungo problemi gabe txertatzea beren idazketetan. Portonien damuan, adibidez, horra saltzen da Alexander izeneko protagonista eta horrekin lortu zun lehenengo arrakasta literaturan, hortxe referentzia sexualak etengabe izan ziren. Baina bere estiloan azaltzen da personai oso sendoak, tramak ez du digresio haundirik, personai guztiak dilema moraletan atrapaturi daude, eta gainera badijoazte aldatzen, eraldatzen etengabe. Aurreiritzik jota dagoena bihur daiteke kementsu eta adoretsu, eta greziar tragedietan bezala patuari aurre egiten diote bere personaiek, adibidez Nemesisen Bucky Cantor da protagonista, eta hoize egiten du. Aipatu bezala, reflexio eta gogo eta handia daukagu horretan heriotzari buruz eta gaizotasunari buruz. Ondarea izeneko eleberrian Philip Rothen aita hiltzela, ozen, etengabe ozen bihurtzen zaigu samina eta horrekin batera oinazea. Baina Philip Roth esan zuenez, hori fanatismo bat bihur daiteke, beti gauza beheraren inguruan ibili behar izatea. Horregatikan, bere azken erabakia, alegia, bertan bera
ustea bere ofizioa eta idazteari ustea, horrek badu garrantzi handia. Lortu dulako konpromiso batekin idatzi eta konpromiso baten bidez idazteari ustea. Hori izan da idazle bezala Philip Roth, handienetako bat.